Egun persona bat egon ginen hemen atenditu da, azkenean gaza usaitu genuen guztiak pasaginean pixka saturazioa eta neurtzea. Horietatik 20 bat izan zian eramandakoak eta badakit 3 pasa dutela gaua. Horietatik ume baia alta hartu dago eta besteekin atxaldean bertan emango diotela alta. Hortaz, hori dena susto batean geratu da eta hori da importanteena. Hemendikan besarkada handi bat eman kaltetu guztiei, eta hemen gure ateak irekita daukagula edozertako, hemen nagolani eta kiroldegia bera bai. Informe baten zain gaude, informe teknikoa hendikan ez daukagu, gutxo era kontrolatuta dago, baina hendikan informe tekniko izan arte ez daukagu, zer esan ez. Gaza badakigu sotanoan sortu zala, eta gero klimatizazioatik igo zala igerileku eta espagunera izan zela batez ere kaltetuak. Emergentzia protokoloa berehala martxan jarri genuen, hemendik eskerrak eman eta zorionak Usabaleko langile, monitore, sorosle guztiei, esan oso ondo ebakotzuten berehala igerileku guztia ustu zen, eta horri esker ere kaltetuak gutxiago izan zian. Eskerrak eta zorionok eman ere ambulantzia, suhiltzaile, ertzaina eta udaltzaina egia esan oso azkar etorri zian eta kriston dotazioakin, eta hori eskertzekoa da. Atzo dagoeneko arratsaldeko 8etan suhiltzaileek neurketak egin zituzten eta dena ondo zegoen, gu sartu ginen, batzuk ere sartu ziren ja beren gauze bila eta kileta, baina osasun sailetik esan ziguten hurrengo goiz arte ez irekitzeko, beraiek etorri eta neurketa berriak egin arte. Gaur behatzean egin ditugu neurketak eta 10etan ja ireki dugu instalazioa. Hemendikan lasaitasuna bidali, instalazioan ez dago inongo ondoriorik, atzoko kiratsaia kendu zen, bentilatu zen dana, haizea ondo dago, hortaz, zerbitzuan ez dago inongo arazorik. Usabal, normal dago berriz ere, eta esaten gu moduan, kausak behin argitzen dianean, gure lana ointxe, behin jakindaia osasun aldetik denak ondo daudela, gure lana izango da, hartzea neurri guztia gutxi dira ikusten dugunez, olakorik gertatzeko aukera txikiena ere ebitatzeko. Hau ezin dugu onartu berriz eta saiatu gara hortan ez gertatzeko berriz. Ikusi dugu igerilekoan badagoela jendea ez? Animatu daia jendea? Gaur goizetik deia asko, ea irekita gongo zan, ez? Nabai da pixkate jendea benik arrezeloso dagoela, ez? Ikastaroetan nabaitu dugu pixkate ez dela eguneroko afluentzia, baina, pentsatzeta arratsaldean egiten duen beroarekin berriz ere tope ongo garela gaur. Jorge, atzokoan bertan tokatu zitzaizun lanean zinen sokorrista modura, azale guzu pixka bat hemen barruan nola bizi izan ziren momentu horiek? Lasaitasunez hartu zen dena, barrun geudenak, hasi genuen gasoio edo arnasten, da dena bateak kontatu ginen, eta automatikoki ordenen atea ginen kanpoko pistinara, barruan izan neon, eta orduan barruko pistinak ebakuatu genitun, dena atek ireki gaza edo fuga hori handik natatzeko, eta atea hau itxi. Eta orduan denak kanpo atera genitun, ambulantziak eta seituen etorri zian, bomberok, ertzainak, eta evakuazio plana oso ondo ingenuen, oso ondo atera zen, eta denak usuarion laguntza aukienun, denon laguntza, eta lasaitasunez hartu genuen denak. Esan duzu, lasaitasun hori garrantzitsua izango da ez? Bai gehien bat kaltetuentzat, beraiek lasaitu ahal izateko edo zuen jarrera oso garrantzitsua izango da? Bai, batez ere haientzat, eta evakuazio plana ondo atatzeko. Inorrez zen urduri, gutako inorrez, eta beste lasaitzen onginan, dena zonak txukuntzen, maskena da organizatzeko. Eta denen artean, laguntasunez, dena ondo atazan, oso ondo.